Markina Semein, finala abenduak 16an, ze espero duzu finalaz? Bueno, gaurko semifinala ikustxe, lehenengo izi esperotena da, partido gogorra behintzet izeti eta politxe hortu den daben. Temporadai amaiera emateko, semifinalak ikusitugu gaur, eta hemendik 8 egun barru finalak, modu ezin hobea, ez? Bai, bata bestian atzetik izeteko, holan gaina nobera konturetu itxen da zelan dauen kontrarixue jokatzen, eta ikusi alizeteko nivela zelan dauen, ondo ikusten da, ondo bitxentzak gatu lan segidan izeti partidukuta. Eta zure sudurra zemoz? Bueno, aurreko hastien eukinoan bakuntzi eta oin rekuperetan finalako topera eupine alizeteko. Finaleako ondoengoa? Bai, seguro. Eta pertsonalki ze balorazio egitezu guaingoz, temporadak eman dizunaz? Bueno, ni betzaue gustora ioten temporadiaz bintzen, ondo hasi nintzen ja Markinen 3. inde, da gero bikiniela lortu nebazan segidan irabaztie eta lehen iote kanpenato guztixen da gustora nire bintzat. Eta finala? Finala ikusiko gogorra izango da partidu eta herrixen bintzete neure frontoien da zela urten da. Zure frontoia eta zure jendean babesakin. Bai, hori azkenin igerritzen da kanpotik edo izan animukin eta jente asko urratzen da frontora. Eta hori da, jendea hurbiltzia frontoira, ez? Bai, hori eta batez ere egune guztiko ekintzeta. Bai, hori goixetik da ekintzak eta jente asko urratzen da azkenin frontora, ni pentsau etorriko dela jente asko, baina ikusiko gu.